Kaixo, gaur gelato jolasakin natorkizue. 4 urtetik gora gomendatutakoa eta behaketa jolas bat da. Goazen ikustera. Instrukzioak, karta batzuk eta helatu pila. Denak zabalduko ditugu hemen. Dexente daude. A ber... Bueno, gutxi batzuk utziko ditut kaxan, asko daudela. Eta zertan datza? Karta bat aterako dugu, eta helatua berdin hau bilatu beharko dugu gure helatuen artean. Aurkitu beharko genuke, hemen. Orduan, lehenengo hartzen duenak, ikusten dezue berdina dela, berarentzako hartuko luke karta. Berez, bestea itzuliko luke. Ze pasatzen da? Beti ez dagola helatu osoa. Batzuetan horrela gertuko zaigu. Hemen zer nahi du, helatua limoizkoa dela makili gabekoa. Adibidez, limoia platanoa odena delakoa. Honek balioko liguke. Ez du makilik, tarrinan dago, orduan honekin txartela ere eramango genuke. Hemen osorik, beste batzuetan hemen bi koloretakoak eskatuko dizkigu. Edo zerrek balio dugu. Kasu honetan, honek balioko liguke. Eta beste batzuetan, honek hirukoak pistak ematen ditu. Hemen osorik aurkitu beharko genuke, hemen bi koloretakoa eta hirugarrena guk nahi genukeena, baino tarrinan, eta horrela jungo ginateke txartel guztiak atera eta helatuak hartzen. Nork irabazten du? Txartelak bukatzean gehienak ditunak, edo bestela 10 txartel lehenengo lortzen dituen pertsonak irabazten du. Beraz, hau da gelato jolasa, erresa, ez du misterio handirik eta errexera ematekoa. Beraz, badakizue, jolastu, probatu eta gozatu.